Hemen gaude Portugaleten, hau nire etxea da, Zubizkaian gaude eta hemen jaio eta hasi nintzen. Hemen nire familia dekot, Astilekun ikasi nun eta lagun guztiak Portugaletekoak dira, eta hau nire etxea da eta nire maite dituan jente guztia hemen bizi da. 12 urte beti izan nituenean, Pauldarretara joan nintzen jokatzera, neskak ezin dutelako mutiekin gehiago jokatu, eta Andrea ezagutu nuen, nire lankidea zen, eta oso harremanena daukagu oraindik, eta Josebarekin baita ere bat egin genuen, bera entrenatzailea zen, eta txikitatik ikusi naute jokatzen, eta kriston harremana daukagu. 12 urte bat nituenean edo, Iñigo Juaristik degin zidan, eta Lezamara joateko aukera eman zidan. Noski baietz esan nuen eta nego nintzen urte pare bat, eta orain lankide ditudan hainbat neskak ezagun nituen, eta atletiken esperientziaz gozatzen hasi nintzenan. Bai, txiki-txikitatik nire ametsa edo atletiken jokatzea zen, eta egin beharneko lehenengo gauza, bigarren taldetik joatea da, ez da, eta han 2 urte egoteko aukera izan nuen, lan egiteko eta Lezamako metodoak ikasteko aukera izan nuen. Unibertsitatera joateko garaia iritsi zitzaidan, eta banekien Estatu Batuetan, ni bezalako kirolerei erraztasun asko ematen dietela ikasteko, ez? Orduan, nik klubarekin hitz egin nuen eta saldu nien nire aukera edo bakarrik, ez? Ikasketei inguru hartuko nuela eta ara joango nintzela ikastera. Azkenean maletak hartu nituen eta University of Pittsburghera joan nintzen, Estatu Batuetako konferentzia oso gogor batera joan nintzen, eta aurkitu nuen futbola hemengo oso ezberdina da, ez da? Oso fisiko jokatzen dute, oso trebeak dira, fisiko inguru guztiarekin oso indartsuak dira, kriston abiadura daukate korriketan, eta nik horra iristeran oso lekuz kanpo sentitu nintzen, ez? Ez da nire futbola, nik teknikoki asko egiten dugu lan hemen, eta hori eramaten nuen, baina aspektu fisikoa falta neukan, ez? Eta azkenean lan handia egin nuen, hainbat ordu eman nituen gimnasioan eta zelaian entrenatzaileekin, han jokatzeko aukera izateko. Denboraldi aurre hau, arraro izango da guztiontzat, ez? Azkenean pandemia honek hainbat egoera ezberdinen aurkeztu dizkigu, eta aurre denboraldia haietariko bat da, ez? Espero dut laster jokatu ahal izatea, baina gure esku dagoen guztia egin behar dugu, hau da entrenatzea eta lan jarraitzea, eta partidu bat etortzen denean, esaten digutenean egon behar garela, prest egotea, ez da. Aldagela honetan egotea kriston premioa da, ez bakarrik jokalariak futbol mailan oso onak direlako, baizik eta harreman pertsonaletan bikainak direlako, oso jende jatorra da, egunero lan oso gogorra jartzen du, eta beti saiatzen da zuk gustura egotea eta lan egitea alduzun eta modu honenean. Beraz nik uste dut dekodan aukera aldagela honetan egotekoa kriston aukera dela. Kamiseta jarri ditugu, entrenatzen hasi gea, eta egia da, hasteko irrika horiek ez, gero eta gogorrago direla niretzat, kriston neguria dekot jokatzeko, samamez ikusteko, baina gauzak lasai joan behar gara, egoera hau ikusita, baina espero dute laiste iristea momentua.